esker zuei eskazti eta saio honetako azkeneko taldea ezagutuko dugu segidan, hemen dauzkagulako Muskum taldeko musikariak ere, apa bioi? Kaixo. Bueno, bigarren diskoa argitaratu duzue, Nire Totem Animalia izenekoa, eta roka, oinarri elektronikoa, perkusio errepikakorrak, zer landu duzue disko berri honetan? Bueno, nahi izan genuena izan da, lehenengo diskotik igual diferentziarik handiena izan da jolastu dugula gehiago, ez? Soinuekin eta, bueno, baimena eman diegu gero buruei, hori, jolasteko, esperimentatzeko, eta ia zerk ekartzen gintuen esperimentazio horrek. Hain justu ere hori, ezta? Soinu produkzioan lan handia egin duzue disko honetarako. Lan handia, baina krudela, batez ere, ezta? Bai, baina, eske oraindik gure nortasunaren bila gabiltza, orduan, hori, jolasten, ez, apur bat, bai. 11 kantu jaso dituzue guztira Nire Totem Animalia izeneko disko horretan. Kantuak bai, baina irudia bera ere zaintzen jarraitzen duzu, ezta? Eta garrantzia ematen horri ere. Bai, badaukagu taldean Luis Bill, eta bera zinemagilea da, eta orduan, jolas horretan ere irudiarekin jolasten gabiltza, ezta? Bai, bideoklipak eta horrela, gustatzen zaigu horretan ere esperimentatzea irudiarekin, geure itxurarekin, ere bai, zebeitu pertsona normalak gara, eta gero bideoklipetan, bideoklipetan eta zuzenekoetan, purtsu bat mozorrotzen ditu gure buruak ere. Hori da, esaterako hemen ahotsenean, zeuek izan zineten, Durangoko azoka honetan lehenegotarikoak ahotsenean zuzenekoa eskaintzen, eta horrela ikusi zintuztegun, ez da, eszenatokian, zeuen nortasun horrekin. Bai, eta hori ez gendula ekarri, darabilzkigun tramangulo guztiak, ez? Joan ginen bakarri, kit basiko bategaz. Baina, gure lagun batek esan zigun zala gu pijaman ikustea bezala. Ez ebera ohituta dago gu ikusten eszenatokian kontzertu normaletan eta hori esan zigun, ezke zirudien niri pijaman zeuden dela, ezta? Oker espaldo nago, maiatza inguruan dagoeneko hasi zineten zuzeneko horiekin, zer moduz doaz jendeak zelako harrera egin dizue disko berri honetako kantuei dagokien ez eta? Jendea oraindik ere harritu egiten da, eta hori guretzako oso positiboa da, ez? Ze gainera oso espektro handia daukagu gure, fanak esatea igual larregi da, ez da, igual gehiegi. Baina, baina, denetarik dago, eta orduan denak harritzen dira onerako, eta, harrera oso ona, bai. Ze ondo, zeuen bideoklipa ikusiko dugu, Nigana izeneko kantuarena, horri dagokionez, zer da, esan dezakezuena? Oso poetikoa, ez? Bai, apurtxo bet esperimentala, eta, Luis ez dago gaur gurekin, baina, teksturekin eta irudiekin eta, hori, esperimentu bat egina izan zuen, eta hortxe dago emaitza. Primera, horretxekin gozatuko dugu ondorengo minutuotan, mila esker, sorterik onena ere, hemendik aurrera, eta saioa horretxekin amaituko dugu Muskum taldearen Nigana izeneko bideokliparekin, gu urrengoan itzuliko gara, kantu eta musikari gehiagorekin. Ondo izan!